Fruitu hauek eragina dute jaten dituzten animalien kanpaina zein. Eta nondik atera dira? Ez dute planetako ezeren antzik, beraz izan behar dute? Estralurtarrak? Zoe! Hemen zaudete! Zaldira kutsi-kutsiak! Arriskua dira. Hilabete mugikorrik gabe. Ez sartu laborategian. Mugikorra erabiliko ez dudala uste baduzu argi duzu. Blinky! Rufus? Wombi! Zer esan da hori? Rufus! Blinky? Wombi! Rufus! Blinky? Wombi! Hitz egin dezakezue? Oraingoan bai eder egin dudala.